You got a heart so big it could crash this town and I can't. Ja, untxein gotena da, hirugarren galderi. Guazen. Hirugarren galderan dinosku. Egin ezazu puntu iaren adierazpen grafikoa eta saldu ezazu esanahia. Bueno, esanahia eta irudikapen grafikoa. Irudikapen grafikoa dituko, pauso batzuk jarrituko ditugu, beti bezala, lehenengo eta behin ditugu, bi ardatz bargostu. Bigarren txua pixka luzio bengo dugu. Bale, hemen jarriko dugu euroak, hemen jarriko ditugu kopuruak. Bien, gudakigu 1153 izan dela puntu ila, bai? Beraz hemendik ardatzunen erditzean hor jarriko 1153 jarriko hemen behan hori dala, bai, puntu ila edo kopuru magiko hori edo errentagartasun atalase hori. Vale. Eta hemen irudikatu behar ditugu alde batetik. Sarrerak, lehenengo eta behin, eta gero gastuak. Sarrerak itxeko. Itzen duguna da. Hemen bitxora erditxik edo. Honen parien beti be, bale? Puntu bat. Eta itzen dut. Hemen, beti bezala, bai, 0 giko dugu. Eta nik 0 menu saltzen baditut, zenbat irabaziko dut? 0. Zenbat diru saltuko anpersan? 0. Bai, zotako menurik saldu. Beraz, 0tik abiatuko naz, eta hemendik, erpinentatik, zeharkengo marra bat, zeharkotuko dagoena punto magiko hori. Era ontako zozea. Vale? Eta, hori inoztien, hemen jarriko dut, importantie, honen diesela, sarrerak, edo SG. Vale, batekot. Eta ontsi mirtena da, gastuak irudikatu. Vale? Eta gastuak, bai, badakigu hemen, gutxi gara bera, ahojo, Nirakit kostu finko batzu baditzu dela, ezta? 8.000 eurokoak. Beraz, hemen jarriko 8.000 euroko kostu finko baditzu dela, eta hori irudikatzen gotena da hemenko horako linea diskontinuo bat, bestalderaino, eta hemen jarriko zat honegela kostu finkoak. Zeratik zenik nahiz da 0, nahiz da 1.163, nahiz da 2.000 eta 500 ez du 8.000 euroko gastu finko horrek bete egiko ditut. Vale? Eta erudiko ditu beste gastu batzuk aldakorrak, bai, kopuruakin, bai, proportzionala diesenak. Orduen, nik horrek gastuak beti kontabilizatuko ditut 8.000-tik gora. Zenik 0, beno saltzen baditut, badekote 8.000-ko gastu batzuk. Beraz, aldakorrak 8.000-tik gora hasiko naz markatzen. Hartuko beste kolore bat, eta puntu honetatik hasiko naz, kostu finkotatik hasiko naz, eta marra horrek zarkatuko dau, hemenik abiatuko da, eta zarkatuko dau punto magiko hori. Plus, holako oso zer. Hemen jarrikot, hone diesela gastuak edo kostuak guztira eta ontsa dator pixkat azalpenarena. Vale, bien. Guztugu ez, puntu honetan, bai, 1.163 kopuru honetan, enpresa honen gastuak marrau eta sarrerak zeharkatu itxen diez eta ikutu itxen diez, bai? Zeratik puntu honetan, sarrerak eta gastuak berdina dieselako. Nik irabazi sartu dizen bezala 2.000 euro, gastautez 2.000 euro, beraz, nire maitza, nire moskina 0, parra geratzen az, bai? Ez irabazi, ez galdu. Beraz, egin markatuko dutzat, kesitxo bategaz, puntu horretan, sarrera guztira, dela berdin, kostua guztira, bizaoki kopuru berdin. Eta horrez nahi dago esan, ba, hemendik berako kopuru guzti honetan, bai, franja guzti honetan, enpresie dirua galtzen dabil. Segatik, bere sarrerak, dala marra gorri hau, dalako gastuak baino gitxi hau. Hemen gazten dizen beza 1.000 euro, baina enpresa gaztetan ditxu 2.000, beraz 1.000 euro galtzen dabil, bai? Sarrerak badiez, gastua baino gitxi hau, galtzen gabiz. Beraz, hemen jartzen dugu, enpresak galerak ditxula, eta puntu hortatik aurrera, bai da, inflexioa puntua da, hemen tendentzialak eta badago, eta hemen ikusten duzue gastuen marra dauela sarreren azpitik. Gura bazan dakugula sarrera gehiago gastu du baino, eta hori gure dago esan dakugula maitza positiboak edo gabizela dirua irabazten. Beraz hemen ja, enpresa irabaziak edukitzen dabil.
hori da azalpena, bai? Hemen, berdina diez, sarrerak eta gastuak, hemendik bera, gastuak handiago diez, beraz, galeretan gauz, eta hemendik aurrera, bai? Sarrerak handiago die gastua baino eta dirua irabazten ari gara. Vale. Eta azken ariketa bat badaukugu, laugarren ariketa, eta hemen diezku, menu bakoitzeko kostu aldakorra 7 izatera pasatzen bada, vale? Beraz, ja, kau, ja ez da 5 izango baizik eta 7, bueno, igo da horizoan presizua, igo da arrautzak, eta, bueno, menua 7 bero da. Vale, eta azken moradan gehienezko zerbitzuaren kantitatea 140ira zerbitzatzen bada, quiero decir, ontxeko purua izango da 2000aren dara kopuru maksimal 140 0,4, beraz, 8 menu salduko ditugu, eta 1000 baino gitxi hau, menu bakoitzak gehiago kostateneaku, beraz, albiste txarrak, beraz, zein izan beharko litzateke gutxienezko salmenta prezioa, galerarik ez izateko. Geratuzko prezioa zindan, ez dakigu, bale? Eta beti be galerarik ez izateko. Galerarik ez izateko gura bazan da, egoteko hemen ez galerekin, ez irabaziekin. Parra, bai? Hori da gaizku galdetzen. Beraz da, kumagiko egoera bat. Bien. Kostu finkoak ez ditxunez aipatzen, berdin mantenduko diez. Beraz, hemen enigma baskatzeko okuguz aukera bi edo formula bi. Vale. Bat aukera izango da Q magikoaren formularekin. Vale, gogoratu. Q magikoaren formula dala kostu finkoak zati peken kau. Kasu honetan izango ditzateke, kopurua badakit 8 izango zen berdin 8.000 zati barkatu horretu, presizioa ez dakit P dituko etzat ken kau, baina kasunetan kau ez da 5 izango baizik eta 7, P ken 7. Hemen zatitzen dagoten P hau, P ken 7 hau pasatzen badut besta aldera bide hartzen, bai izango da 800 bider P, 800 P, eta 800 bider 7, izango da 5.000 izango da berdin 8.000. Beraz 800 P, hemen kenketa hau pasatu besta aldera batzen, izango da berdin 8.000 gehi 5.000. Beraz P izango da berdin 800 P izango diez 13.600 eta P izango da, kasunetan, 17. Vale. Hori gehi hori zati 8. Vale. Vale, baina badau beste modu bat hau itxeko. Vale. Eta nitako batuan erreztsuagoa dana askatzeko algebraren bitartez. Zein da? Gabiz, Q magiko gora batez, ez? Galerarik ez izateko, ez galerarik ez irabazirik. Punto magiko hori orduen. Hemen dakigu sarrerak eta kostuak berdina diela. Beraz, formula hori aplikatuz, sarrera guztia, berdin kostua guztira, quiero decir, P bider Q da berdin kostu finkoak gehi kostu aldakorrak, dala kostu aldakorrak unitateko bider kopurua, honegaz behazkatu aldot. Kasu honetan, P ez dakizindan, baina P bider 800 P, vamos, izango die 8.000 gehi 7 bider 800, dala 5.000. Beraz, 800 P izango diez 13.000 eta 600, eta P izango berdin 13.600 zati 800 17. Bueno, bat ezin beste, baina eundako amaitza, gale, 17ko presioa izan beharko luke menuak. Ostras, eski gabiz, lehen baino bastante menu gutxio erditxe saltzen.
guri gaina karu urte deako menuako txaberaz, bai edo bai presiso altu bat izan behar danen baino, bai? Kausundan, pues, pasagoaren 12tik 17. Bueno, ba, hausi zen da ariketaren azalpena, espero lagungarri izatia, eta hurrengo bidea arte. Agur, agur. 'Cause you got a heart so big it could crash